Greenpeacek salatu du Prestixen hondamendia administrazioaren akatsen eta arduragabekerien ondorioa izan zela. Por qué el Ministerio Fiscal solo acusa? Fiskalak bakarrik barkuaren kapitaina auzipetzea ez dute egokia jotzen. Arduradun nagusiak errudunen eserlekuan egongo ez direla diote. Tartean Álvarez Cascos, orduan sustapen ministroa, unos pequeños hilitos, eta Mariano Rajoy, presidente orde eta gobernuaren bozera mailea zena. Que no asumieron las responsabilidades que le tocaban y sobre todo que se metieron en una política de desinformación. Ardurarik gabe aritu zirela eta desinformazio politika aurrera eraman zutela salatu dute. Epaiketa 10 urteren buruan egiteari ere deitoragarri deritzote eta lege prozesala eguneratzea exigitu dute. Horregatik guztiagatik, Greenpeacek salatu du epaiketan ez dela justiziarik egingo eta beste prestige bat posiblea dela ohartarazi du petroleoarekiko dagoen dependentziagatik eta interesengatik.